Gasteiz eta Bizkaiko aurrekontuetarako EAJak eta Alderdi Popularrak lortutako akordioen ostean, legebiltzarrean bertan izan dute gaur hitzordua alderdi guztiek, Radio Euskadiko tertulian Jaurlaritzaren aurrekontuak izan dituzte hizpide. Joseba Egibarren esanetan, horiei begira, ez da zertan akordio bera errepikatu behar, EAJ guztiekin hitz egiteko prest dago eta. Talde parlamentari guztien ekarpenak jasotzea eta elkarrizketaren eskutik edo bidetik akordioa lortzeko prest. EH Bildu elkarrizketarako prestago, baina orain arte EAJak eta PPek lortutako akordioak kezkagarriak direla dio Laura Mintegik. Ez da ilogikoa, ideologia neoliberala daukaten bi alderdiek bat egitea aurrekontu batzuk egiterakoan. La derecha vasca y la derecha española se entienden bien en materia de política fiscal y económica. Jarrera berdina sozialisten aldetik, Alderdi Popularrak dio akordioa ez dela automatikoki eramango legebiltzarrera, lehenengo aurrekontuen edukiak ikusi behar dituztela. Ikusi gobernu honek non ipini dituen bere lehentasunak. Baina legebiltzarrean akordio hori ez litzateke nahikoa izango, UPyD batuko ez balitz, Gorka Maneirok dio adostasuna posible dela. Posible da, baina garbi dago ere oso zaila izango dela. Bake eta bizikidetzarako lantalde berriaren eraketaz ere hitz egin dute alderdietako bozeramaileek, ostegunean bozkatu behar zen, baina atzeratu egin zuten Popularrekin ere akordioa lortu alizateko. Laura Garritok berretzi du gaur lantalde horretan egongo diren guztiek ez badute eta gaitzezten, ez dutela eratzearen alde bozkatuko.